Arratsaldeon, gaurkoan Nure Ozkoidi egongo da gurekin elkarrizketatzen, bere alaba Noain Basketeko kirol taldean dabil eta Noain Basketek txapelketa solidario bat antolatu du Noainen. Kaixo, Nuria, zer moduz? Onbitazu. Urduri? Urduri, bai, pixka bat lehenengo aldia da telebistan jartzen naizela eta kamera baten aurrean, hasi que bai, urduri pixka bat badago bai. Bueno, poliki arituko gara izketan eta erosen moduan, bale? Bale, kontigu zu zer dela eta antolatu da Noainen txapelketa solidario hau, saskibale txapelketa hau edo, zer da helburua? Bueno, a ber, esan duzun bezala, nik alaba bat daukat Noainen saskibaloian aritzen dena, eta, bueno, pues badira neska talde bat da, eta bi partaide badute ahizpa bat gaixotasun arraro bat daukana. Dravet sindromea deitzen da gaixotasun hori. Bueno, pentsatzen dut, entzuten gaituzten askok pentsatuko dutela. Eta hori zer da, ez? Hori gertatu zitzaidan niri lehenengo aldian entzun nuenean. Bada gaixotasun arraro esan dudan bezala, ze 20.000 jaio berrietatik batek bakarrik dauka. Eta lehenengo bizitzan lehenengo urtean agertzen dira lehenengo sintomak agertarazten da gaixotasuna. Kasu honetan, Adriana da neskatila, eta 4 hilabete bete zituen egunean, bainatzeko ordua zenean, 3 alabak sartu behar zituenean Ainoak bere baineran bainatzeko eta horrela, txikitxoa hasi zen konbulsionatzen. Eta konbulsioa luzea zen. Orduan ikusten zuen, berak beti esaten du ikusten nuen zerbait potoloa etortzen zitzaigula gainera. Anbulantzia deitu, anbulantzia etorri, ospitalean, eta momentu batean ja diagnostikatu zioten, esan zioten Dravet sindromea zeukala eta gaixotasun arraroa dela. Dravet sindromeak daukana da konbulsioak izaten dituztela, baina izaten dira konbulsio oso bortitzak eta iraupen luzekoak, 20 minutuko konbulsioak izan daitezke. Eta krisi bakoitzak dauka ondorio kalte neurologikoa. Gaixotasun hau daukaten pertsonek badaukate gen batean mutazio txiki bat, eta hori da arrazoia. Momentu honetan ez dago tratamendurik. Gainera, hasiera batean ematen zizkioten farmakoak ziren krisi epileptikoentzat erabiltzen direnak, eta horiek lagundu beharrean areagotzen dute sintomatologia. Orain, badaukate medikazioaren bat zertxo bai laguntzen duena, baina krisi horiek ez daude erabat kontrolatuta. Ez Adrianaren kasuan, ez da gainontzeko entzat ez da ere. Orduan, Ainoak ikusten zuen alaba bat zeukala eta borrokatu behar zuela, zaindu behar zuela, evidentemente, eta horretaz aparte borrokatu behar zuela. Eta beste guraso batzuekin batera, Dravet sindromearen fundazioa sortu zuten. Eta hor borrokan daude, ikerketa egiten jarraitzeko. Ikertzen da, baina jarraitzeko ikerketa horretan. Ze ikertzaileek esaten dute badela gaixotasun bat sendagarria dena. Ez dutela topatu nola senda daiteke, baina sendagarria dela. Orduan Ainoak beti esaten dugu bere borroka hori dela. Topatzea bere alaba sendatuko duen sendagile bat, tratamendua eta bere alaba, eta gainontzekoak ere topatzea tratamendu bat sendatzeko eta behintzat lortuko bagenu krisialdi horiek kontrolatzen duen medikazioa primera. Orduan, Ainoak gauza guztiak kontatzen zizkigunean, momentu batean taldeko gurasoek eta entrenatzaileak izan genuen, guk ere zerbait egin behar dugu. Noainen, hauek Noainen bizi dira, eta Noainen egia da gauza pila egiten direla Dravet sindromean edo ikerketa horretan laguntzeko, baina guk ere egin nahi genuen gure aportazio edo laguntza txiki hori, Ainoak esaten duen bezala gauza handiak lortzeko gauza txikiak egin behar dira. Eta orduan, hasi ginen guztiarekin, Ainoari planteatu genion, egokiro hitzen zitzaion, bere menari gabe ere ezingo genuen guztiagin, eta berak baiezkoa esan zigun. Eta esan zigun gainera garrantzitsua zela dirua lortzea, baina ez hori bakarrik, hori oso garrantzitsua dela, baina gaixotasuna ikustaraztea garrantzitsua, dirua lortzea bezain garrantzitsua edo garrantzitsuagoa dela oraindik ere. Zergatik?
ikerketa beharrezkoa dutelako. Eta ikertzaileak topatzeko eta ikerketarekin jarraitzeko izan behar du gaixotasun bat ikusten dena. Claro. Gu gainera pentsatu genuen, egia da, bi helburu hauek ditugu, dirua lortzea, gaixotasuna ikustaraztea, gaina beste helburu bat ere jarri nahi dugu, eta nahi dugu hau guztia hezitzailea izatea gure alabentzat. Baina ez bakarrik gure alabentzat, baita ere txapelketa honetan parte hartuko duten gainontzeko umeentzat ere. Eta orduan, pentsatu ditugu gauzatxo batzuk. Oso ondi. Txapelketan esan duzu zure alaba partatuko dula, eta saskibaloi talde femeninoak, baita ere maskulino daude? Bai. 5 kategoria egongo dira, benjaminetatik infantil arte. Berez dira 4 kategoria horiek. Batzuk izango dira talde mistoak, eta kategoria batean egongo dira talde femeninoak eta maskulinoak, nesken taldeak eta mutil taldeak. Eta horregatik osotara ateratzen zaizkigu 5 kategoria. Oda izango dira mini txapelketa bezala. Benjaminen jolastuko dute beraien aldetik, horrela, pre-mini, mini eta infantilak. Eta egin nahi duguna da, hezitzailea den horretatik, guk egin genuen lehenengo jardueretako bat izan zen Ainoa, etorri zen taldera, eta gure alabei kontatu ziren pixka bat zer zen gaixotasun hau, eta zer den beraiek aurrera eramaten duten borroka edo bilatzen ari direla, Adriana sendatzeko tratamendua. Esaten genuen, baina gure alabentzat bakarrik hezitzailea ez nahi dugu ere besteontzat zerbait izatea, Eta orduan, pentsatu genuena izan zen, hori baino lehen, txapelketarako kartela egin behar genuen. Eta orduan nahi genuen, taldekideek nolabait parte hartzea kartel horretan. Drabetaren simboloa da, kolorea morea da, epilepsiaren kolorea delako, eta tximeleta. Oso polita. Eta orduan, badago ipuin bat, tximeletekin eta dena drabetarekin lotuta. Eta orduan alabei, ez dakit hori bururatu zitzaion, taldeko bakoitzak tximeleta bat egitea. Eta orduan, txapelketarako egin dugun txartel horretan, taldekide bakoitzaren tximeleta gertzen da. Nahi dugunez, besteentzat ere hezitzailea izatea nolabait, pentsatu genuena izan zen, ez izatea txapelketa bat eta jazta, etortzen naiz, jolasten dut saskibaloian eta jazta. Egin genuena izan zen, egingo duguna, diseinatu dugu kamiseta bat txapelketarako eta partaide bakoitzari kamiseta hori emango diogu. Beraiek jakiteko parte hartzen ari direla, solidarioa den ekintza batean, eta jakiteko ere edo galdetzeko Dravet sindromea zer den. Eta orduan txapelketarekin hasi baino lehen mosaiko bat egingo dugu eta parte hartzaile guztiek egongo dira mosaiko horretan zatitxo bat betetzen. Zuren lehenengo aldia da txapelketa solidario bat egiten duzutena, baina hala ere Noainen fundazionetara egindako ekitaldiak, lehiaketak ere urteetan zara egin dira. Bai, Noainen gauza asko egiten dira drabetaren inguruan. Kroksa dago, badago trail bat horrela oso ospetsua, urtero ere egiten dena, badago GR bat benditik, nik horren momentuz ez dudan egin, baina momenturen batean egingo dut. Gero Ziordian ere badago Joserra bat urtero antolatzen duena trailer bat, berak ere asko lagundu digu Augustiaren antolaketan, eta egia da badela herri bat oso implikatuta, sensibilizatuta dagoena gaiarekin. Nik askotan esan diot Ainoari ze sortea izan duzun, hemen bizitzen zarela eta hemengo apoio handia daukazula. Eta horrela da. Laguntzen inguruan, zuek diru laguntzaiak lehortzeko, bai, suposatzen dute budalarekin, enpresekin kontatuak parte kontatuan hilezaretela, ezta? Bai. Esan dizuedan bezala, 3 zutabe dauzka edo 3 helburu dauzka, ez? Hezitzailearena pixka kontatu dut bestea da dirua lortzearena.
Eta orduan horretarako pentsatu genuena izan zen egingo genuela alde batetik tombola bat, egingo genuela goizean zehar pintxopotea eta bazkari bat ere antolatu dugu. Baina hori guztirako behar dugu ditugu produktuak eta orduan enpresa eta komertzio ezberdinetara jo genuen eta egia da, harrituta gaudela jasotako erantzunarekin, izugarria izan da. Egingo dugun bazkarirako, 300 pertsonetako bazkarian pentsatzen ari gara eta lortu dugu behar dugun janario guztia eta edario guztia, platerak, dena, behar dugun guztia lortu dugu. Pintxopoterako ere behar dugun guztia lortuta dago, barrak usten dizkigute, kaina jartzeko kaineroak, dena behar dugun guztia. Eta tombolarako 2000 produktu inguru lortu ditugu. Orduan oso pozik, produktuak denetatik, dauzkagu tomote poteak, baina dauzkagu ere, tombola sari gehienak zuzenak dira, baina zozketa gutxi batzuk ere egongo dira. Badaukagu urdai azpikoa eta badauzkagu sari horrela, politak edo interesgarriak iruditzen zaizkigunak ere. Egun potentea dirudi? Bai, espero dezagun, bai, festa giroa nahi dugu ere, Eta, horretaz aparte ere, enpresa ezberdinak eta partikular batzuk ere dirua eman digute, zuzenean fundaziora joaten den dirua. Eta orduan, espero dugu hau guztiarekin, dirua lortzea, así bertaratu nahi duen guztia, ongi etorria izango da. Gero badago ere fundazioak web orrian sartuta, Sindrome Dravet fundazioko web orrian sartuta, kontu korronteak daude orduan, edo zeinek hor dirua sartu nahi baldin badu, aukera ere badago. Primeran, ikusten dute jendea inplikatua dela, baina ja kalean, normalean, ohikotasunean, motonetako lehiaketak edo jaialdiak egiten direnean, jendeak inplikatzen da, bai herria, kolektibo moduetan. Bai, herria esan bezala oso inplikatuta dago, trailak dauka urtero parte hartzaile pila bat, eta jendea mugitzen da, dorsalak eta saltzeko eta beharrezkoa den guztia, eta nik esaten dizut, orain hau guztia antolatzeko ere, alde batetik astu behar zitzaidala hau guztia aurrera jarraitzen du, naiz eta guraso eta entrenatzailean iniziatiba izan den Noaingo Kirol Patronatuari esker, berak usten dizkigu instalazio guztiak, txapelketa izango delako bai Noaingo Polikiroldegian eta baita eskolako instalazioetan ere, ondo-ondoan daude, bata behan eta bestea goian, eta udaletxeak, Noaingo udaletxeak ere beste baliabide batzuk utzi dizkigu eta errazten du guztia. Horretaz aparte, 300 pertsonetako bazkaria prestatzeko, zerbitzatzeko, tombola, kontatu dizkizudan gauza horiek guztiak aurrera eramateko jendearen laguntza behar dugu. Eta egia da, jendea ateratzen dela leku guztietatik, jende asko hurbildu zaigu, nahi duzuenerako gu parte hartuko dugu eta horiek guzti esker aterako dago aurrera, ze bestela gu oso gutxi gara eta ezingo genuke guztiarekin. Orduan, noain oso konprometitua dago? Oso konprometitua dago, bai. Gero, klaro, ikustaraztea da beste helburu horietako bat, ez? Eta orduan, mosaikoa egingo dugu eta argazki aterako dugu, nik uste dut argazki polita izango dela, nahi dugu ere momentu batean musika batzuk bota, musika amore batzuk, ikustarazteko eta hori guztiare grabatzeko eta horrela, baina iruditzen zitzaigun hau guztiare noainetik atera behar genuela, ez dela noainen geratu behar den gauza bat, ez? Eta, gaur egun zer erabiliko genuen, internet eta sare sozialak. Orduan web orria sortu dute, horretaz, baina web orria sortu dute, eta kanpaina bat ere abian jarri dugu. Yo encesto por el Drabetitu, eta orduan, nahi duguna da bideo hori birala bihurtzea. Jarrita interneten ere yo encesto por el Drabet agertzen da bideoa eta gonbidatzen ditugu pertsona guztiak beraiek ere grabatzeko zerbait eta igotzera. Osongi? Bai, lehen esaten dizun jende ateratzen dela leku guztietatik, badaukagu
deigarria egin zitzaigun gauza bat, Valentzian badago Abrazo Solidarios deitzen den talde bat, eta jakin zutenean guztia antolatzen ari ginela, gurekin jarri ziren kontaktuan, esanez, gu ere joango gara eta parte hartuko dugu eta ekintzak eramango ditugu, eta Pusiken adibidez beraien ideia da, gertatzen dena da, baimen batzuk oraindik faltan dauzkagula, orduan ez dakit ziur egingo dugun edo ez, baina, Valentziatik 6 neska etorriko dira egun horretan gu laguntzera eta ekarriko dituzte, hainbat ekintza umeekin egiteko, aurpegiak margotu eta horrelako gauzak, orduan egia da oso sorpresa polita hartu dugula, jendea laguntzeko prest dago izugarri. Bai hori laguntzeko lanaren bidez eta baita edo produktuak emanez edo diru emanez. Ez dira bakarrik enpresak, diru eman dutenak. Ikaragarria da bai. Gero, ja etorkizunari begira edo aurrera begira, mota honetako lehiaketak antolatzea pentsatu duzute edo aurten egitea eta datorren urteari begira ikusiko duzute? Momentuz hau antolatzen ari gara, berria gara hau antolatzen, talde horretan gauden inor ez da aditua horretan, eta momentuz hitz egiten dugun guztia da, larunbat honetan, zer ustut ez dugula esan, ekainaren 8an izango da guztia, goizeko 9:00 hasiko da, ordu biak arte, bazkaria izango dugu, txartela asko saldu ditugu bazkarirako, baina oraindik ere salgai daude. Hori ere, kartela diseinatu dugu pertsona batek, musutruk, tombolarako boleto guztiak, enpresa batek, inprimitu dizkigu doainik ere, bazkarirako txartelak ere, lortzen ari gara kriston laguntza leku guztietatik. Eta zer ari nintzen esaten, joan zait. Etorkizunari begira. Etorkizunari begira, ez dakigu, zeitza egiten duguna da, hori, ekainaren 8an, egingo ditugun gauzak, oraindik falta zaizkigun gauzak, eta hori guztia lotzen. Eta hori ja pasatuta, erabakiko dugu, jarraituko dugun edo izango den aurtengoa bakarrik. Hala ere, beste zer egingo balitz, zuek osatzen dut? Bai, egia da lana dela, baina beste alde batetik ere oso polita. Gaur adibidez ikastolara eramaten dituenean nire alabak esaten nien, eta zuek hau guztiarekin ze ondorio ateratzen duzu, egiten ari garen hau guztiarekin. Eta batek esaten zidan, oso garrantzitsua dela bizitzaz disfrutatzea, eta ohartzea ere inguruan badaudela beste pertsona batzuk bizitza askoz ere gogorragoa daukatela. Egia da, Dravet sindromea daukaten hauek, krisi bat etor daiteke edozein gauzarengatik. Txerto bat jarri duzulako, beroa dagoelako, sukar pixka bat daukazulako, soinu fuerte bat entzuten duelako, emozio fuerte bat daukalako, edozein gauzarako, orduan beti bizi dira hor estres horrekin, Eta beste batzuk ez daukagu horrelako egoerarik. Eta orduan alaba batek esaten zidan hori, disfrutatu behar dugu bizitzaz, eta igual ez gauza bakoitza bere lekuan jarri, Eta besteak esaten zidan, bai hori guztia bai, baina baita ere ondokoak edo igual ez ondokoak bakarrik, beste pertsona batzuk laguntzen alditugula, eta zea berazgarria den beste pertsonak ere laguntzea. Eta gira da politatela, bidea ere polita, ez dakitze espero du dena ongi ateratzea 8an, baina bide honetan ere oso gauza politak izan ditugu. Eta ingurukoak hobeto ezagutzeko ere oso baliagarria da. Nik uste dut gurasoen artean ere sortu dela hor, harreman estuagoa. Jendeari animatu nahi diozu parte hartzera ekainaren 8an? Hombre, bai, klaro. Nahi duten guztiak, hor egongo gara, Noaingo polikiroldegian egongo dira partidak, eta Goian eskolan egongo dira partidak, tombola, sorpresaren bat ere egongo da erriban esango, bazkaria ere, bazkariako txartelak oraindik salgai daude, orduan nahi izatekotan, polikiroldegian saltzen ditugu. Gertatzen dena da, asteartetan, normalean arratsaldea ez, edo ostiraletan. Baina, nahi izan ez gero, gurekin kontaktuan jarri edo sare sozialen bidez edo horrela, eta txartelak eskuratuko ditugu. Tombolan, izango ditugu boleto pila bat, orduan nahi duenak, eta egongo dira ere kutxak, norbaitek bere aportazioa egin nahi baldin badu, aportazio hor egiteko. Eta norbaitek etorri nahi baldin badu bakarrik egun politu bat pasatzera, primeran ere.
Oso ondo. Kamisetak ere salduko ditugu eta merchandising hori bai, noainen egiten den edozein gauza, noainen eta beste lekutan edozein gauza egiten delarik, hor egoten da Luzi, Luzi eta beste batzuk, Ainoaren izeba bat, hor gauzak saltzen eta oraingoan ere bere laguntza handia izan dugu guztia antolatzen eta bere presentziare izango dugu larun batean. Osongi, ez dakit beste zer komentatu nahi duzun? Uste dut ez, seguro zerbait ahaztu dudala, baina orain etortzen ez zaidanez, gero lanerako bidea etorriko da. Bueno, Nuria, mila esker etortzeagatik eta zortion larun batean. Eskerrik asko. Saio hau Nafarroako Gobernuak diruz lagundu du.